Ni naiz Ramon Agirre Lasarte, antzerkian ez zait gustatzen euskaldunei edo euskal herritarrei erderaz mintzatzea. Gero esaten dute, eskeni hobean naiz euskeraz, ez? Eta gero aizela pixkate, bueno, pixka bat zerbait gauza handiago baten zure alea jartzen, ez? Erral kulturak ez daukan ere, eta erral zinemak ez daukan ere beharrik. Akaso sinistu pentsatu nahi dut euskal zinemak, euskal antzerkiak oraindik ere nire behar pixkat gau badula. Eta horrek sentiarazten dizu zure lana pixkat importanteagoa.